23. urtea da, Bizkaiak Europako Ondarearen jardunaldiak koordinatzen dauazela eta urterik urtera programa aberatsagoa ari da izaten. Urri kulturala eskaintzen dau urtero Bizkaiak. Aurten, jardunaldien barruan, 150 ekintza ezberdin eskainiko dira urrian 70 udalerritan eta oraingoan ondare inmateriala daukate ardatz. Edizio honetan, helburu nagusia tradizioekaz, ahozko adierazpenekaz, sinismenekaz, jaiekaz, sukaldaritzako arteekaz, errituekaz, lanbideekaz, artisau teknikekaz, dantzekaz, musikegaz eta jolasekaz lotutako kultura ondare aberatsa nabarmendu eta babestea da. Horiek guztiak lurraldearen nortasunaren parte baitira eta zaindu egin behar duguz bizirik iraun dezaten. Bizkaiak kultur adierazpen ugari eta baliotsuak daukaz. Gure ondare kulturalaren parte diranak. Jardunaldi hauek horiek zabaltzeko, birsortzeko eta gozatzeko aukera paregabea eskainiko deuskue.